Izeneko APP-a ere doan jetxi aldozue mugikorretarako, bertan informazio gaurkotua aurkituko duzue. Saioari hasiera emateko ordea gaurko egunean, garrantzitsua izango den beste hitzordu bat aukeratu dugu Gogoetaren plazaren irekiera egingo dute gaur, eta gaia euskal kulturaren ikusgarritasuna hain zuzen ere. Alberto Barandiaran, ongi etorri. Bai, zerren hori? Ongi etorri, nion. Eskerrik asko bai. Tira, zuk gidatuko duzu gaurkoan Gogoetaren plaza, aukeratu duzuen gaia aipatu dugu euskal kulturaren ikusgarritasuna edo ikusezintasuna, ezta? Eta bertan hainbat protagonista alde batetik goizean behintzat solasaldia Andoni Egaña bertsolariarekin eta Asisku Urmeneta marrazkigilearekin zuk gidatuko duzu saioa, arratsaldean ere mailingurua egongo da. Konta iguzu pixkat titulu horrekin zer jaso nahi dozuen gaurko jardunaldi horretan? Bueno, da aspaldiko kezka bati pixkat gogoeta bide ematea, eta da euskal kulturan inoiz baino produkzio interesgarriago dago, inoiz baino jende gehiago ari da sortzen, arlo askotan, bai literaturan, musikan, antzerkian, zineman, pentsatzazu, pelikula bat Oscar sari joateko irrikitan hor. Eta hala ere ematen du zabaiazko kristal bat badagoela ere, bai ez dela iristen beharko luken bezala edo berezidun bezala. Eta, bueno, arrazoi hori buruz pixka gogoeta egiteko sortu dira edo egingo ditugu bi mailinguru hauek. Zein ote den problema, egiten den kultura ez dela masako kultura, problema ote da edabideek eta ez dutela zabaltzen beharko luken bezala, problema ote da plaza txiki asko eta plaza handiak behar ditugula, edo problema da orokorrean kultur txiki asko dazkaten problema berdinak, hau da, mundu globalizatu hontan gero eta toki gehiago dutela gauza zenbat eta handiago izan orduan eta toki gehiago, zenbat eta jende gehiago iritsi orduan eta gehiago zabaltzen da, eta zabaizko kristal horiek txikia dira. Konformatu behar ote garen daukagunarekin edo beste gauza batzu lortzeko borroka egin behar dugun. Piskat hori da, horri buruz aritzeko saiakera. Plaza txikiak, handiak, hause Durangoko azoka bera bada plaza garrantzitsu bat, horrelako gehiago egin beharko litzateke, herri txikietara edo plaza txikiagoetan ere hor egon beharko ginateke, hainbatek eta hainbat hausnarketa egindu dagoeneko, ez da gai berria, pixkat nondik uste duzu doazela gure sortzaileak? Plaza txikian nik uste dut ezinbestekoa direla, dakagun herria eukita eta dakagun sorkuntza eukita. Alde hortatik aiez, bertsolariak egin duten lana eta egiten duten lana oso esanguratsua da, nola iristen diren iaia herri guztietara eta nola erakartzen duten jendea, ezta? Nik uste dut musikaren adibidea ere esanguratsua da, toki guztietan iristen da, baina ez dioguko egiten plaza handiei ere ez. Zinemak daka berez plaza handi bat eta hor ere badaude esperientziak. Honek uste dut gauza guztiak aztertu behar, beken nahi bez egotea 4 urtean behin bada ere euskal kulturain presente importantea da. Baina nik uste dut segurazki sortzaile edo sormen arlo bakoitzak bilatu behar du bere bidea eta segurazki ez da errezeta bakarra izango denentzat, ezta? Baina nik uste dut plaza txikien nahi ez, nik uste dut oso importantea dela guretzat. Gogoeta badago presente, esan nahi dute alegina egiten da, ikusten da, ikusezintasun hori dagoela eta badagoela hor oso ondo definitzen ez dugun sabai bat? Bai, gogoeta hori nik uste dut sortzaile guztiek egiten dutela. Ze kontuan hartuta, aurkezten direnean proposamenak edo liburuak, musikak eta hori beti ikusten da benetan kanalak eta iristeko oso mugatua direla. Nik uste dut edabideen inguruko gogoeta orokor bat dago, ze papera dakaten da gero eta gehiago ze garrantzia dakaten gauza horietarako. Sare sozialen inguruan nik uste dut badagoela gogoeta bat, nola erabili interneteko sareak gauzak zabaltzeko, konsumoa ere diferentea da, gauzak jasotzeko
modua ja ez da duela 5 urtekoa, oso diferentea da, eta segurazki 5 urte barro diferente izango da. Ongo gogoeta etengabekoa da, baina behar bada falta da, eseri hainbat arlotako jendia, administrazioarekin batera eta horri erantzun, gogoeta behintzat sendo bat egitea, behar bada hori falta da. Bueno, okerraz baldin banago, 12:00 duzue lehenengo solasaldi hori, Andoni Egañarekin eta Sisko Urmenetarekin areto nagusian. Arratsalderako mahai-ingurua duzue, kasu horretan, Eider Rodríguez, Fermino Etxegoien eta Koldo Almandozekin. Hor mahai-inguru horretan gaia berdina izango da, baina beste formatu batean akaso eta beste sortzaile edo beste pentsalari batzuekin? Bai, goizekoa Andonirekin eta Siskorekin segurazki bizia izango da, biak oso ohituratuta daude aldez aurreko harremanarekin, jendearekin, eta bateko sanun horrekin, eta segurazki hor libreago izango da. Arratsaldekoa, 3 izan da ere beste formatu batekoa da, galdea pausatuago dira, luzeagoa ere da formatua, eta nik uste dut hor, jende horreia badula gogoeta bat egina ikusezintasunaz, bisibilitateaz, plazez eta hori, eta, nik uste dut hor bateko dira ideia polita batzuk. Zer iruditzen zaizu gogoetako plaza hori Durangoko azokara ekartzea? Hau bada bisibilitatea lantzeko gunetako bat, bada salmenta gune bat ere, baina bada hausnarketarako gune bat ere orain, uste dut 2. urtez. Bai, nik uste dut Durangok behar zuen olako toki bat. Durango ezin du izan bakarrik salerosketako toki bat. Durango dakan presentziagatik eta dakan garrantziagatik izan behar du gune bizi bat gogoetetarako, elkarrizketetarako, topaketetarako, eta nik uste dut zurtetan hartu duen bidea oso politia da, oso derra, eta nik uste dut sakondu behar dela hortan. Hor zalantza dago, hori zabaldu behar den tokiz edo denboraz, hau da, beste toki batzutan egin behar denelako zerbait, eta urtean zehar, egin dira alegin batzuk ez, duela pare bat urte egin zen, eta hori gehiago jendeak eta ingurukoek egingo dute, baina nik uste dut gogoeta azoka baterako ezinbestekoa dela, azoka hontarako behintzat bai. 12:00 lehenengo hitzordua, 6:00 bigarrena, okerrezpanago, eta hau ez gogoeta egitera garrantzitsua da, baina ez da hor geldituko, ez da? Jakin aldizkaria jaso egingo ditu eta Hamaika telebistak ere grabatu egingo ditu. Jasota geldituko dira gaur hemen egindako gogoeta guztiak. Bai, ezinbestekoa da, ari baitz egiten dien proposamena sorkuntzak zabaltzeaz, honek beste bide bat izatea ezinbestekoa da, horregatik bai Jakinen, bai Hamaika telebistan zabaltzea, nik uste dut beste bide bat ematea dela gogoeta honi. Hemen ez da bukatzen gogoeta hau oso sakona da, oso interesgarria da, eta segurazki askoz gehiago ibili beharko dugunen inguruan aurreratzen ere. Alberto Bariandearan, eskerrik asko, gurera etorri izanagatik, tartetxo bat hartu izanagatik, eta nahi duzun erarte. 12:30 beraz, hitzordua areta nagusian. Ondo, eskerrik asko zuei. Bueno, eta gu jarraitu egingo dugu azokan gaur saioarekin zuzenean hemendik Durangoko azokatik eta orain Fermin Muguruzarekin egon behar dugu, egia esan atzo egon ginen, hemen izan bartzen, hemen sortzaile handia dan Fermin Muguruza, bere DVD diska aurkeztera etorri zen, eta hortxe, Aitziber Aranburuzabalak prestatutako bideoa. Justo Durangoko azokako bozgorailuetan entzuten da sarri-sarri, badirudi guk eskatu dugula, baina ez da la kasualitate izan da. Fermin Muguruza, kaixo, zer moduz? Kaixo, esan behar da, justo aurten betetzen direla 30 urte disko hau galeratu nuenetik. Eta normala da ere, sarri-sarri, mundu osoan entzuten da, baina hemen Durangon bereziki normala da entzutea, tira. Hala eta be, zure ibilbidean ziar egindako hainbat kantu, bildu dituzu, orantxe aurkezten zabitzen diskoan, hain zuzen ere, 3 Meets New Orleans. Emondotzazu modu baten onguan lotu dozu Euskal Herria New Orleansekin. Bai, hori nire zubigintza lana da gauza bat asko maite dudana, ez? Ibili banaiz zenbait herrialdeetan hango jendearekin lotzea, gauzak egitea, kolaboratzea, baspaldiko markaia da nirea, ez? Eta kasu honetan, justo 2013ko bira bukatu nenean, ara joan nintzen, boladatxo bat pasatu nuen hor, eta pentsatu nuen zerbait ekarri behar dut, eta nik ere bai eraman, ez duari gabe, nik euskara eraman dut, nire kantuak eta gero handikan ekarri dut beste moldaketa berriak. Justo 30 urte, disko galeratu nuenetik,
hartu nituen orduan Kortaturen 2 kantu, Neguhoriaken 2 kantu, nire ibilbideko beste 2 kantu, egin ditudan azkeneko 2 kantu, azkeneko urte hauetan, eta gero New Orleanseko beste 2 kantu. 10 kantu osatu, Katrinaren ondamendia 10 urte eta gero, orduan dokumental bat grabatu, hango musikari kontatzeko zer gertatzen den orain gaur egun ere bai, eta nire musikekin josi, eta beraz soinu banda osatu. Zure musika bai, baina hango musikariekin. Dudari gabe, hori da egin nuena. Beraz horregatik hango musikari kontatzen diate, hango errealitatea, oso interesgarria dena baita ispilu bezala, posible dena ere lotu, ere bai, mundu osoan, ez, mundu globalizatuan gertatzen denarekin. Eta ere musika ere bai, berrikusi, deseraiki, berreraikitzeko beste modu batean. Bitxia da baina, New Orleans ezagutu dozula, zinei egile batzun eskutik, Okerrez Benabil Bartzelonan ezagutu zenituen, jaialdi batean, eta bertara gonbidatu, eta bertan gero, DVD bat sortu, hain zuzen ere, Katrinaren egoeraren inguruan. Hori da, han egotea, justo joatea lehenengo herrira, azkeneko 10 urtetan baita ere, dara badalako jare, igual musika sortza baino gehiago egin dudalako dokumentalak sortu, ez? Filmak egiten egon naiz, dagoeneko ja 6 filma dira rodatu ditudanak, orduan dokumental musikalen bidez, ezagutu nituen beste dokumental gile hauek baita ere musikaren bidez azaltzen dutena beraien errealitatea, eta gonbidatu ninduten, ez? Hau ezagutu behar duzu, eta orduan, joan nintzenean, berehala sartu nintzen oso anfitrioa direlako, grabatzen dizkiete musikariak ezin finean, dira bi disiplina oso harremanatuta daudenak, ez? Normalean, pelikula guztiek daukate soinu banda bat, beraz musikariekin harremanatuta daudela, eta ere gehiago New Orleans bezalako hiri batean. Hori da, eta hain zuzen ere, disko eta DVD-oeak egin dituzu modu baten batu, ez da? Bai, horregatik, orduan eskenen ja ez dakizu diskoa den pelikularen soinu banda, edo kantu horiek hain zuzen ere grabatzen ditudan, kantuen prozesua grabatzen dudana, eta nola musikariek parte hartzen dutenez baita ere kontatzen diguten beste historia bat. Baina gero bai balioiz erabili dudala kantuetan kontatzen dudana hitzen bidez, beraiek kontatzen diatena josteko historio bat. Good morning, New Orleans. 10 years after Katrina, and we are still here, bastards. The weather's hot, and today the Basque musician Fermin Muguruza is coming to New Orleans. Bai, bueno, ni irratizale amorratu naiz. Ni egin irratian egon nintzen 3 urtez. Radio Rajin kantua egin nuenean baita ere azaltzen zen irrati bat, Duder Raizin ere bai pelikulari, Espailiren pelikulari omenez. Eta horren, bueno, hane joan nintzenean, elkarrizketa bat egin zidaten, lehenengo aldia joan nintzena. Irrati oso famatua da, baita ere Treme serie famatu horretan ere ateratzen delako, eta orduan hango esateari ezagutu nuean, etxan nio, harin ezpentsatzen egitea olako lan bat, eta orduan dago litzateke, harin narratiboa izatea, esatari bat, programa bat egiten ari dena. Orduan, berari asko gustatu zitzaion ideia, berak esan zidan, venga, goazen egingo dugu, eta nik uste oso interesgarria da eta oso polita litzen dela. Finean dokumentala da, irrati saio bat izango balitz bezala, bakarrik irudiekin irudikatu egiten dugula berak aurkezten duena. Nola da jarri dutzazun izenburua eta hemen ere lotura New Orleans eta euskararekin? Dudari, nola da, hain zuzen New Orleans, Louisiana, hori egartzen dute, eta nolako jendea, hori esaten dute. Gaur, niretzako oso bitxia zen, nolako jendea ere baita ere euskararekin posible delako itzuli, eta hori nola, galderezko ikurri jartzen dut, nola, nola izan daiteke, nola. Beraz, oso izjoku politero izan zitzaidan. Eta Fermin, DVD-a dagoeneko kalean, beraz beste modu baten esan da salgai, baina pantalla handian erakusteko asmoarekin ere bai, eta hain zuzen ere erakutsi dozu Tabakaleran. Bai, justo atzo egin genuen estrenaldia Tabakalerako zineman, hor badago areto bat, eta gainera Euskadiko Filmotekarekin egin dudalako, eta orduan, sekulako izan zen, eta gaur nago arratsaldeko 7etan Bilboko Alondegian 7etan ere proiektatuko dugu, beraz. Aukera dago nahi duenak eskuratu eta erosi, DVD-a izango du bere etxean, azpitituluak gaztelaniaz, euskeraz, frantsesez eta inglesez. Orduan, aukera hori dago, baina gero aukera etera zenbait zinemetan horregoteko eta publikoan eta solasaldi bat ere bai sortzeko, ez? Horregatik atzo Donostik gaur Bilbon izango da, datorren asteko larun batean Iruñako Katakraken eta abenduaren 16an asteazkenean Baionako Kalostropen. Eta bertan bukatuko dira proiektzioa? Horiek Euskal Herrikoak bai, baina gero zenbait festibaletara joango da, badakit ja Otsailaren 10 egongo dela Bartzelonan, eta zenbait festibaletara baita ere ari dira
festivaletatik ari dira askatzen, orduan bere zirkuito izango da ikusteko aldeatik duela daukana, bere etxan posible ikusi, gero baita ere festivaletan egongo da, eta leio digital batean ere bai egongo da, plataforma digital baten bidez, normalean Inedit festivala dauka, Inedit telebista, eta haik ere bai hori ikusgai jarriko dute zeurazkin. Eta izango dugu aukera Irunbitz New Orleans zuzenean entzuteko? Justo Black Beltza ere bai aurreko proiektua egin nuena, honekin lotura handia dauka, kantua ere bai berriz ere grabatu du tango musikarekin. Datorren urtean Black Beltza erakusketa Bilbon izan nuen bezala izango du Bartzelonako Art Santa Monica erakusketa tokian. Eta ekainaren azkeneko erdialdetik uztailaren amaiera arte, ekainaren 21etik uztailaren amaiera arte, horregon naiz ekitaldi paraleloak antolatzen, eta pentsatzen ari naiz ekartzean New Orleanseko musikari batzu eta hemengo musikari batzuekin antolatzea Clash horietako bat, eta 4-5 kontzertu egitea. Hori izango lizatek datorren urteko, ekainaren amaiera uztailaren hasieran. Fermin Muguruza, eskerrik asko, plazer bat. Aupa, Horixe atzo Fermin Muguruzarekin izandako elkarrizketa jarraitu behar dugu gaur beste ekitaldi garrantzitsua dalako azokan, izan ere 8etan, iluntzean, San Agustin gunean, Argizaiola saria emango dute, urtero ematen du Durangoko azokak Argizaiola saria eta urten Gerediaga elkarteko sortzaileek jasoko dute. Ekitaldi horretan antzezlan bat izango da, Durangoko Karrika antzerki taldeak antolatu du, eta gurekin ditugu Txofre Urrutia eta Maite López, ongi etorri gurera. Kaixo, egunon. Bueno, prestatuko zenuten antzezlan bat, hartu duzu tartetxo bat gaur gurekin egoteko, eta lehenengo eta baina eskerrik asko pentsatzen dut eukiko duzuela burua, ondi egin da, baina ja gogotsu ez da, prestatutako hori erakusteko eta garrantzitsua den ekitalde horretan parte hartzeko. Bai, bueno, ikuskizuna izatez prest dekogu, faltatzen jagu azkenengo ikutuak emotea, eta bueno, esan daigun, prest gaudela 8etan ikuskizuna plazaratzeko, bai. Bueno, sarituak, aipatuko ditut izenak, Gerediaga elkarteko sortzaileak dira, Jose Luis Lizundia, Leopoldo Zugaza, Carmen Miranda, Maria Concepción Astola, Maria Rosario Astola, Arrate Salazar, Koldo Altzibar eta Jesus Astigarraga. 50 urte pasa dira Durangoko azoka sortu zela, Gerediaga elkarteare antxe sortu zen, zer eta nola egin dozue horren inguruan antzezlan bat prestatzeko gaurko ekitaldirako? Bueno, kontutan izan dituguz, olako pasadizoak suertatu izan diezenak, lehenengo 10 urtetan. 75 sortzen da unetikan, eta gero, 75, Franco hiltzen den une horretara arte, eta esan daigun, transizio politikoa azten den une hortara arte. Eta, baliatu gera inbatetan, 10 urte horietan, zenbat gauza egin zabazen Gerediagak, gero hainbat anekdotetan, Gerediagak idatzi izan daban liburu horretan oinarrituta, eta saiatu gera egiten espektakulo bat, hainbatetan, esain daigun, norbaganotik sortzen den zerbait, zerbait kolektiboa bilakatzen den zerbaitetara. Eta hori izan da, erabili dugun lehin motifa, ez? 55 minutuko obra hau sortzeko. Bueno, Maite, pentsatzen dut, zuek durangarrak izatea, Karrika antzerki taldea Durangokoa da, errestuko zuela pixkat dokumentazio lana, eta pixkat pasadizoie jasotzeko nola egin duzu hori? Eurekin egontzarete, jasota dago nonbait? Bai, laguntza asko jaso dugu, lehenengo eta behin enkargua pasadozkuenien Gerediagakoak, informazio, ez? Lehenengo informazio guztia eskatu gehuntzien, euki esan liburuak lehenengo urte horietakoak, oin urten barri dan azokarako urten barri dan liburu hori Gerediagako urten atera dauena, usteot pare bat atera da biezela. Batez bi liburutan oinarritu gara, baina lan edo asko egin dugu begiratzen zer pasatu zen 10 urte horietan, bai Durangon, bai Euskal Herrian eta bai kanpuen bai. Bueno, eta gero pentsatzen dut, atretzo, jantzi eta hori edanak ere topatu behar izango zirela. Ikusi du sare sozialetan, deialdi bat ere egintzen dutela, behar ditugu arduko gabardinak eta arropak eta pixkat gure antzerkiak alik eta onduen ateratzeko. Bai, hasieran jakin gendunien, esan gendun,
aitzit eta maman etxera joan eta topauko doguz gauzak, ez? Gero konturatu ginen, taldea anitza da eta danetik gauz, eta orduen behar gendula gure familietatik haratago deialdi bat egitea bebai, lagunen artean, Facebooken galdetu gendun, ia jendeak, batez be, gabardinak, behar genduzan, kutsu atmosfera hori sortzeko, behar genituen ikusten genduzan, gauza bat txotxek ezaguzkuna izen zen, gabardinak erabili behar genduzan. Orduen, gabardinan ibili gara, zoratute. Bueno, lortuko zen ituzte, barkatuko didazu esaten didate Bernardo Atxaga dugura zain, aurkeztu behar du bere lan berria, Muskerraren bidea zuzen ere, eta prest daukagu zuzeneko konexioa egiteko, Aitziber Aranburuzuabala berarekin da, aurrera Aitziber. Pamiela argitaletxera etorri gara, hain zuzen ere segituan eguerdeko 12etan, aurkezpena egingo dauen bada Bernardo Atxagak, Muskerraren bideana, ahotsenea solasaldien gunean izango da, baina guk idazlea bera karri dugu, bere saltokira modu baten esan da. Kaixo Bernardo, ze moduz? Bai, ondo. Pasio bat, da, gomendatzen dozuna hemen. Bai, eta bakizu, pasiatzeko gutxinez bi gauza behar dira. Bata oinetakoak, hankak muitzeko, hankei eragiteko, eta gero behar da burua. Eta buruan, bide horretako edo, kasu honetan, Muskerraren bideko historiak eta gogoetak eta izango dira lagun, ez? Paseo bikoitza esango nuke. Pasio hau eginez, ezagutuko dugu alde batetik Asteazuetaren inguruak, eta eraberian Bernardo Atxagaren unibertsua modu baten esan da, zuk aurrez eta idazten ezabitzen. Idazliak etxe bat aipatzen baldin badu, behantzako honena da etxe jakin bat, etxe konkretu bat hartzia aintzat, eta ordunik askotan nire herriko etxiak hartu ditut, nire herriko bidiak, nire herriko belazeak, ez da orduan horiek dira azalduko dianak ibilbide hortan. Alare ez nirea bakarri, esan dizuke Pelorro eta bersolariarenak azalduko dira, edo Jon Bautista Agirre idazlearenak, Antonio Arruerenak, esan dizuke, Asteasun, gezurra badiru dire, nahiko idazle mordoa egon geha, naiz aurreneko hautsi nahike. Eta esan moduan liburu honekin, paseo bat egingo dugu, eta paseo horretan, Asteasun dagoen paseo horretan... Paseoa berez zoragarria da, gezki edo esatea, baina paseoa zoragarria da, paisajea zoragarria da, hoi, hala da. Eta gero liburuarekin ikusiko deula denboran ere ze izan dan paisaje hori, ez esan nahi dut, azaltzen da, erretotxe delako bat, erretotxe hortan bizi izan zen Jon Bautista Agirre, erretotxe hortan bizi izan zen Lizarraga generala. Orduan, hoi da denborak ematen diona etxe bat, eta nik nire liburutan, o folletoan, edo hemen, eta azaldu izan dut hori, ez, denborak ze eman dion herri horri. Aspaldiko gogua esan, halako lan bat egitea, eta Asteazuko udalak modu baten egin jaukazu honetan akuilu lanak. Beira, nik aspaldi dabilkit idea bat buruan, nire ideologia da, eta da, esaten da, herri txikitako mundua. Herri txikitako mundua, mendiko mundua, nekazari giroko mundua. Nik hori, nola esan, balioaren mapan jarri nahi izan dut, balio eman nahi izan du diot. Eta azken batean ere mezua da, gure hemengo nekazari eta paiz eta zagit, esekoan ere balio dute dozein aristokratak aina. Hori da nire mezua. Durangoko azokan gaur, egunero izango zara? Ez naiz egunero izango, ni bizi naiz bakizu, ni idazle profesionala naiz, beste batzuk izango dira, baina ni oso profesionala naiz, orduan, ez esan nahi dunek, lana daukadala, eta bihar ere, gaur arratsaldean ere lana egin beharra daukadala, orduan. Agenda ez du, orduan. Ez daukat oporra ondiri, ez daukat oporra ondiri. Hautsenean zain izango dia dudabarek, horregatik bada, itxingo dutzagu, esan moduan, guri, erakutsitakoa orain jende aurrean erakusteko. Eskerrik asko, Bernardo. Arte.
Bueno, entzun duzue, Bernardo Atxagak orantxe du Muskerraren bidea bere lan horren aurkezpena eta gaur goizean izango da, Durangoko azokan, beraz, aprobetxatu aukera. Guk jarraitzen dugu Durangoko Karrik antzerki taldeko kideekin, Txetxu Urruti eta Maite López, gaur 8etan dalako Argizaiola sari banaketa eta bertan antzezlan bat eskainiko dutelako. Erantzukizun handia, Gerediagak deitu zuenean esateko, eingo duzue aurten Argizaiola sariko ekitaldiko antzezlana? Martxan da behintzat, mikrofonekin oso ondo. Bueno, bai, noski. Bueno, lehenengo gu bezalako talde batentzako omenaldi baten parte hartzea ero, bueno, ez zitzaigun eginola oso erakargarrixe, eta esaten genuen, zer egin aldu gu bezalako talde batek olako, ez dakit, olako akto ofizial batean, ez? Baina gero hasi ginean dokumentazioa begiratzen, ze gertaera suertatu ziren, zemat anekdota hau zen, Gerediaga bera martxan ipintzeko, hasi ginean konturatzen, ari dramatiko bat, ero zela gertaera batzuk, holtzaratzeko eta zurdura dramatiko bat montatzeko, oso politxak zirenak. Eta horrek benetan, animatu gintun, eta hortxe ja hasi ginean sentitzen, erronka hau, oso interesantia zala, eta gure eskuetan bauelako harri bitxi bat, oso politxe izango zala, formi emotia, ez gure estiloarekin eta gure formarekin gauzak egiteko. Oso ondo, pentsatzen dut zuentzako egun berezi izango dela gaurkoa, izango dituzuela, finikitatzeko hainbat gauza, esan 8etan, San Agustin Kulturgunean izango dela ekitaldi hori, gonbidapenak behar direla bertara joateko, eta egitaraua pixka dela, 41 minutuko antzezlan hasieran, eta gero Argizaiola sariaren ematea edo. Eskerrik asko, bioi etorri izanagatik, eta zorte honi juntzerako. Eskerrik asko. Tira, esan bezala, San Agustin gunean izango da Argizaiola sari emate hori, San Agustin gunean dago eszenatokia izeneko gunea, 8 daude Durangoko azokan, bat horixe da, eta bertara egin behar dugu orain, izan ere Mireia Bikuña, bertako arduradunakin izan zen atzo, eta han ere gitarau interesgarria dute, entzun egingo dugu. Aurrera Mireia. Ikusten duzuen moduan, antzerki areto batera etorri gara, eszenatokira etorri gara, eta horra atzian entzun, baina guk erakutsi izan duzu eguna da, gaur arratsaldeko ekitaldi nagusisa. Gurekin dugu hemen, areto honetan, Euskal Herriko Antzerkizale Elkarteko Jaime Valverde, arratsaldeon. Aupa, arrastion. Bueno, ja honezkero dena gertukiko dozu, ezta? Hemen areto hau, ikusles beteteko. Bai, ja dana martxan, eta, orain sartzen gara arrapaladan eta aber zen moduz ateratzen diren gauzak. Antzerkia eta zirkua dia oinarrixak aurtengo azokan. Bai, berez zirkoarena berria da, eta nola bait arte eszenikoen barruan geratzen den, aurten azokan badago beste egun bat, eta pentsatu genuen ideia polita zela hori zirko mundua gonbidatzea gurera eta hori ere erakustea. Bada 3. urtea egiten dugula, kafi eta berba mai inguru bat izaten da, eta aurten aukeratu dugu gaia hori antzerkiskolak. Eta deialdia zabaldu dugu, eta hurbilduko dira eskola batzuetako ordezkariak, eta hortan ibiliko gara, eta apur bat zer ateratzen den beraien gandik, ze kezka, ze interes, edo ze proiektu hartu nahi dituzten, eta aber zer moduz. Beti be antzerkia oinarri hartuta kasu hontana. Bai, irakaskuntza. Ze uste dugu, irakaskuntza gakoa dela, ez bakarrik antzerkilariak sortzeko, baizik eta antzerkizaleak sortzeko. Eta askotan hori da Euskal Antzerkiak falta duen gauza bat, zaleak.
Bueno, domekan ikusiko dugu, antzerkiak emuten dagoena, antzerki maratoia egongo da, ordu laurdeneko hainbat antzeslan erakutziko dituzue. Bai, hori da. Laginak dira, 15 minutuko laginak, taldeak etortzen dira eta eskaintzen dute, erakusten digute hori beren obren zatitxo bat, hori nolabait apetitoa irekitzeko edo lan. Eta bai, goizean hasiko da, goizeko saioa eta arratsaldekoa dekoguz. Berez launa talde geneuzkan, baina goizeko azkena, ordu bat erditan izango zana, bertan behera geratu da, taldekide bat gaizorik jarri zaie, eta bueno, hori ez du izango. Baina bestela, hasiko gara goizean Taupada antzerki taldearekin, eta erakutsiko digute Bohemioen klubaren zati bat. Gero 12:30 Zeonda taldea eta Itsasoari negar obra. Ondoren Atea teatroa eta titulu hau oso zaila da esateko, ekoetiko patetiko bikoa, hain zuzen. Eta horrekin bukatuko litzateke goizeko saioa eta arratsalde 6etan. Jarraituko genuke, Zanzara taldea eta Eltxoak antzeslana, Zirika Zirkus 6:30 Tren geltokia aurkeztuz, 7etan Tripak kolektiboa eta 6 pilu obra, eta azkena 7:30 Ramon Agirre eta Inazio Tolosa, beraien azken lanarekin Putinen guardasola. Eta hori bai da aukera ona antzerki zaliak zenbat diren ikusteko. Bai. Bueno, hor, erronka dugu beti hemen azokan eszenatokia apur bat baztertuta dagoela muinetik edo. Eta bueno, horrek nik uste dut zaildu egiten duela apur bat hori, eta antzerkia oraindik uste dut ez dagoela nolabait ohituretan sartuta. Durango azoka beste gauza batzuekin lotzen dugu. Liburuak, diskak. Bai, hori da. Eta, bueno, baina hala ere uste dut gure lekua egiten ari garela pizkanaka eta giro polita egoten da. Eta bukatzeko Martitzenian Zirko Anabasa. Horbe, hainbat talde gonbidatu dituzue, eta da antzerki maratoian antzeko, baina kasu honetan zirkoa. Bai, hori da, lehen komentatzen nizun bezala, zirkoa ere badago hor, Euskal Zirkoa, eta hori ere erakustea merezi du, ez? Eta etorriko diren taldeak dira Pantxika Lamur, Sakti Olaizola, kontorsionista dena, Deboten Bote, malabareak egitera, Malas Konpainias akrobaziekin, hasiko da arratsaldeko 6etan. Hau da, zirkoko disiplina batzuk bentsat ikusteko aukera izango dugu. Bai, hori gainera nahiko bariatua da eskaintza, denetarik ikusteko aukera egongo da, eta bueno, gauza berria Durango azokan, eta jendea hurbiltzen den. Bueno, ikusten duzue, antzerkia eta zirkua diala, hemen eszenatokiako oinarri nagusiak Jaime Valverde, eskerrik asko eta sorte on. Zuei. Horixe eszenatokitik jaso genuena atzo, gaur ere ekitaldi ugari dituzte bertan, besteak beste Argiza jolasari emate hori, aipatu duguna, iluntzeko 8etan, baina bueno, ez hori azkena da, egun guztian zer ere hainbat kontu dituzte. Eta orain izpide izango duguna, gaur bertan martxan hasiko den Kameratoia izeneko lehiaketa, aski ezaguna Durangoko azokan, Leire Lardizabal arduraduna dugu gurekin. Kaixo Leire? Haupa, eguardion. Bueno, nik uste dut dana ja martxan, ez? 12etan hasten daia erlojua martxan. Hori da, bueno, 11etan egin dugu aurkezpena, 11garren Kameratoiana, eta bueno, 12etan ja hasten da, edo hasi da ja, ontsen, erlojua martxan, eta bueno, 50 ordu eukiko dituzte parte hartzaiek euren film laburrak itxeko. Esan bida, salbuespena gala urtengua, 50 orduena, ze normalian 58 urte izaten dituzte,
baina, bueno, azokak 50 urte inditxun ontara, izango da aurtengo berezitasun bat. Keinu berezi bat, 50. urte hurren hori, esan, akaso batek kameratoia ezagutzen ez baldin badu, Gazteei zuzendutako film labur lehiaketa dela. Azokako orduetan, 50 ordu izango dituzte aurken, nork bere labur metraia egiteko, gehienez 6 minutukoa, badaude hor arau batzuk, zenbat taldek eman dute izena, azaldu iguzu pixkat. 20 taldek emun daue izena, gutxi gora bera mantendu inda, beste urtetako parte hartzia, eta 20 talde Euskal Herri mailako, Euskal Herriko herri desberdinetakoak, Bizkaia, Araba, Treviño, Guadalajarakoren bat etorri da, Euskal Herri guztitik. Eta guztiak 18 eta 35 urte bitartekoak eta film labur bat entregatu behar dutenak noizko eta zertarako? Abenduak 7ko ordu bisetan da muga, lanak entregatzeko, orduan bukatzen dilako 50 orduak, eta abenduan 8an izango da sari banaketa gala, 6etan, eta bertan ikusiko die, aurkeztu dien lan guztiak, eta epaiek bertan erabakiko daue zeintzun dien saridunak. Hemen ekarri dut lehenengo sarixa. Ikusi dut sari nagusia da hori, ikurra, hiru sarien artean, aurten gainera nobedadia, tokiko meek emuten dauela sari bat, eta hiru sari die, guztira 3.600 euro emungo ditugu saritan, eta gero publikoan sariabe egongo da, galara etortzen da jentiak boskatuko dauena eta erabakiko dauena. Sariak okerrezpanago, lehenengoarentzako 1.200 euro, bigarrenarentzako 900 da, hirugarrentzako 600 euro. Bada dirutxo bat. Bai. Euskaltzaleon topaguneak antolatzen du, 11. edizioa da, egindu dagoeneko bide bat, balorazio positiboa egiten duzue? Oraingoz, azkenian, helburua da, euskaraz ikusentzunezkoak sortzen dituzten gaztiei bultza emutia. Topaguneak hor badauko zabalduta bide bat, Benito Anzola sariekin, laburbirakin berakin, kameratoiakin, da Durangoko azokan irudienea gunea be hortara dau bideratuta, nolabait. Gaia eta ezaugarriak eman dituzue jakitera, ausartuko naiz galdetzera zein da urten gaia kameratoian? Bada Euskaroa, eusk.aroa. Hor bakoitzak bere interpretazioa egin dezake. Nahiko gai zabala da, eta, bakarren batzuk esan duztie, aurkezpenan ostian, abstraktu xamarra ote dan, oso apropos jarri du, gai zabala euskera dauko ardatz, baina, Maila honeko lanak izaten dira, aurkezten dituztenak, uste dut talde batzuk ez dutela lehenengo parte hartzea, ja beteranoak dira, beste batzuk hasi berria pixka denetik egoten da horrezta? Danetik egoten da, azkenian da, ikusentzunezkoak ikasten da bitzenak, ikasliak asko izaten die, beste batzu guztetan jakienak, grabetan ibitzia eta mundutxo hori, danetik dau, baina egisa da maila honeko lanak aurkezten dituztela. Zuk esan duzu, martxan da erlojua, sari batzuk ere hortxe daude, eta guk orain aukera baliatuko dugu iaz saritutako lanak ikusteko. Eskerrik asko Leire gurekin egoteagatik, eta ondoren gainera uste dut parte hartzekoa diren pare bat protagonista izango ditugula gurekin. Bien bitartean, bideoa ikusiko dugu, lehengo urteko kameratoia lehiaketako irabazleak. Gure bizitza lege fisikoek menperatzen dute. Urak busti egiten du, suak erre, eta ezinezkoa da norberak bere ukondoa miaskatzea. Noski, eta argirik gabe ezin ikusi. Gure bizitza mugimendu etengabean dagoen pendulua da. Fisikaren lege gidaturiko makina ongiko ipestatua. Denboraren indarraz, aurrera egiten dugu eta mundu honetan gure denbora mugatua dela badakigunez, beti presaka ibiltzen gara toki batetik bestera, eta ez diogu etorkizun urrunari harretari jartzen, denak funtzionatzen jarraituko duelaren inozentzian behar bada.
Baina, zeran funtzionatzen du denak? Hark esan bezala, 3 dira mundua mugimenduan mantentzen duten legeak. Lehen legea. Erreposu egoera aldatzen duen indarrik egonezean, jatorrizko egoeran harrapaturik geratzen gara. Indarra, gure kasuan, motivazioaren kolpea da. Hori gabe, ez dago mugimendurik, ez goaz inora. Gauza askok motibatu gaitzakete. Ideal batek, edota teknologiak, edo moda batek ere motibatu gaitzake. Eta orduantxe gauza hauek motibatzen gaituztenean sortzen dugu mugimendua. Baina motibante hauek beharko luketenak ahal dira? Bigarren legea. Errobot batek ezin du zaurik... Parkatu ez, hau beste gauza da. Indar batek kolpatzen gaituenean indar proportzionalean eragiten gaitu, noranzko berean edo kontrakoan. Hala ere, motibatzen gaituzten indar hauek datozenean datoz eta doazenean badoaz, ez dira iraunkorrak. Denbora da importantena azken finean, denboran irauntzea. Denborak egiten gaitu izaki. Baina, mugatua da eta ez gara ohartzen. Ez diogu etorkizun urrunari harretarik jartzen, denak funtzionatzen jarraituko duelaren inozentzian behar bada. Eta 3. legeak zera dio. Edozein akziok erreakzio bat dakar. Baina, akzio hori ez bada behar litzatekeena? Orduan, zorionak, mundua martxan mantentzea zeure esku dagoelako. Hori zenuten, lehengo urteko kamaretoia lehiaketako film labur irabazlea. Eta nerekin ditut, aurtengo ediziora aurkeztu diren 2 taldetako ordezkariak. Kasu honetan, Javi Bujanda, LPM eta Lagunak taldekoa, Oñatitik datorrena, lehengo urtean parte hartu zuten eta gaina saria irabazi zuten. Eta hemen beste aldean, berria, lehiaketa honetan, Enara Berganzo, zu Askopena taldetik zatoz. Jaso berri dituzue, gaiak, ezaugarriak, ze iruditu zaizue, aurtengo gaia, hasi adibidez zu, bai, Javi? Gaia, claro, euskera izango zala. Gerturatu? Euskera izango zala, eta, badako posibilidadiak zehose politia iteko, bai. Interesgarria iruditu zaizu beraz, ikusi duzu argia nonbait. Ez bagen ikusten gaizki, ez da, bai. Bueno, Enara, zure kasuan lehenengo aldia da zuen taldian, nola ikusi duzue aurkezpena eta gaia eta... Gaia oso zabala, ez? Azkenean euskeraren inguruan bai, baina edo zer egin daiteke horrekin, ez? Eta ez dakit, buruari bueltak ematen pentsatzen ea zer egin. Bueno, lehen urtean irabazi zenuten esperientzia pizka zein den badakizu, emaizkiozu aholku batzuk Enarari. Badakit lehiaketan, pizkat arerio dela, baina zer, azkartasuna, ideia garbi eukitzea, zeintzuk dira hor klabeak? Alkuak emuteko nina izonena, baina, nik izango notzan originala izateko, beste ez, hori da. Horrekin ja, aholku dana beteta, nire ustez. Eta film labur bat modu espresean egiteko zera horrek erakarrita etorri zarete? Baduzu ez aletasunik ikusentzunezkoekin ikasleak zarete, edo nondik datorkizue hori arrori? Gure kasuan kuadriako bat dabil ikusentzun ikasten, eta Gasteizen aurkeztu ginen 12 orduko film labur lehiaketa batera, eta horra animatu ginen, eta gero zazuten Durango nire kameratoia egin behar da, eta hortik. Uste dut, ordularia ja martxan daola, zuek hemen zaudete, pentsatzen dut denbora galtzen edo, baina eukiko zue denbora, ez? Aurten gainera 2 ordu gehiago dira. Deskontauku 2 ordu honetan entrevista hau, eta hola konpensauta geliten da, bai. Oso ondo, pentsatzen dut topagunere izango dela zuentzako, gazteak, zabiziena pixkatortxe, laburmetrai kontu honetan, badago mugimendua intereseko gaia da, gazteen artean zesango zenukete? Dakit, Oñati buruz bada,
referentia, baina, bueno, Euskal Herri mailan nik ez daki, porque eno mundillo hortan sartuta, baina kanpotik ikusika uste baiet. Zu, nungoa zaraenara? Gasteiztarra. Eta Gasteizen eta ikusten duzu mugimendua dagoela kontu honekin? Bai, nik uste dut jendea gero eta gehiago animatzen dela horrelako lehiak eta parte hartzen. Gasteizen adibidez nahiko talde aurkeztu ziren. Eta kameratoia konkretamente esan da, ondo antolatutako lehiaketa bat da, badauka ibilbide bat, 11 urte, ez esango zenuke? Bai, ondo antolatuta dau, sari xabe potolua dira, eta hori ikusten da, kanpotik ondo, igual hemengo onduen dagoena antolatuta, bai. Lehen urtean aurkeztu eta sari bat jaso, ez zara akordatzen bigarrena edo hirugarrena. Hiru, ontsa akordatzen, bai, hori da, bai. Esan dotzut hori bigarrena etxetela gustatuta hori, akordatzen. Zer moduzko esperientzia izan zen, etorri eta sari irabaztea pentsatzen dut, gauza hondi izan dela. Gaina etorri ginen pentsaiken nanai eta ondo, ilusio egiten dau larrosak eta muteotzinean, ez dena iso gainean, eta bai. Bueno, nik ez dizuet denbora gehiago kenduko, seguru buruan gainera beste gauza batzuk dituzuela, eskerrik asko bene-benetan guretzako tartetxoa hartu izanagatik, eta zorte hone, animo! Bale, eskerrik asko. Bueno, gazte hauek utziko ditugu laburmetraiak egiten, esan moduan denbora jakin bat daukate, 50 ordu hain zuzen ere, keinua, Durangoko azokaren urte muga horri, guk aldiz, konexio bat egin behar dugu, Aitziber Aranburuzabala daukagu azokan, ez dakit oso ondo non, berak esango digu, aurrera Aitziber. Kalakan hirukotearen estanean gauz, ikusten duzuen moduan, bete-beteta dituzte, 3 produktu dituzte, horietatik 2 berriak, ja Michel, egunon? Egunon. Zer moduz? Ondo. Nahiko astindu duzue, boligrafua? Bai, eskumutura hasi zaigu bizka berotzen, ez hainbeste, ja, oidela gutxi hasia da, oidela gutxi hemengo pasioak eri dira betetzen, uste dut egun osoa nahiko jendetsua izanen dela. Gustora, ez da? Jendearekin hartu emanetan, gustoko duzu? Edo aukeran estudioan edo etxean bakarrik? Hori nahiago, bai. Baina bakizu hori nire lanaren parte bat da ere, eta noizpenka egin behar da, gaur bezala. Baina bai, arrazoi, nahiago dut estudio batean izan, bai. Bueno, gaur hemen, eta modurik honen azaltzeko, da, erakusteko, ez da? DVD bat, batetik, hartuko dugu, ale bat, zein hartuko dugu, hau adibidez? Kalakan and Friends, zer da, oia Michel? Zer lagun asko badituzu, Danak ezin sartu edo bai? Bai, hori da, denak ezin sartu, zen proiektua, espalidanik irudi batzuk egin behar ginituen, eta bazien beste erronka batzuk bebai, eta hor Zumarragan antolatu dugu kontzertu hori, pixka dena azken momentuan, pixka improvisatuta dena guztit, bena azken feinan uste dut gauza polita bat ateratu dela, aste oso bat pasatu genuen lanean, Zumarragan, eta nahi nituzke eskertuek ere Zumarragako jende guztiak, udaletxea, ermita, zenta oso jatorak izan dira guekin, eta laguntza handi bat eskainiz. Eta hori da, ez ginuen irudirik guain arte. Zer da, kontzertu bat? Ba, da kontzertu bat, eta gomita batzukin. Eta, ez dut gehiago esanen. Hau dana kontatuko, ez da? Ez. Hemen dagoelako ezalgai, eta ez hori bakarrik esan dugu moduan, beste 2 disko dituzuelako, horietako bat, bada ondo jartzen dugu, bai, elementuak hori udaberrian, okerrez banabil, kaleratutakoa, eta orain B aldea, ez da, horre diskorretatik kanpo ero geratu zian boske kantuekin, disko labur bat, B aldea, beltza hain zuzen. Hori da, kanpoan geratu ziren kantak, baina kanpoan geratu ziren eta disko bat egiten duzularik eta zerrenda hori eta egiten duzularik, autu hori egiten duzularik, noizpenka gauz batzuk baztegera egoiten dira, bena ez da txarrak dielako, da ez dute proiektuan enkajatzen hori. Eta hor ziren eta gure
guretako nahiko politak ziren eta penagarria zen pixkat hor, ez dakit, tirante batean ustea, eta erabaki dugu hori ateratzea. Dira kapelak bakarrik eta uste dut kantua kapela ere dela gure nortasunan zerbait nahiko garrantzitsua eta hori, gure behaldeak edo baztertuko kantak. Ero gordetakoak, beto, baztertutakoak baino gordetakoak, ez da? Orduan ez zegoen holan aukera eta orain Hoxe, hori egin dugu, bai. Bueno, Durango kasokan zer saldu bai eta zer erosi, Jean-Michel? Aprobetxatuko dozu erosketa batzuk egiteko edo aukeran beste egun batzuk nahiago? Ez, bena da beti bezala, olako lekutan hasten balin mazea gauzak erosten, ni pixkat estemista naiz edo dena erosi nahian, edo ez, eta batzutan zailena da hori, autu hori egitea zen eta ezin dezu dena erosi, hori argi. Bakosatu, momentu saldu eta gero erosikoak ikusiko dugu. Kalakanekoak hemen dauz, gu atenditzen, eta horregatik etorri dane jendeari, sinatu horregatik hirukote eskerrik asko, segi sinatzen, eta ondo pasatu. Eta gu jendeari galdetuko dutzagu, ia nundik nora dabilen, muntxe segituan ikusiko dugu, aber. Hortxe, Kalakanen azken lanaren aurrerapena edo, bideotxoa ez da, Itziber Aranburuzabala eurekin egon da, une honetan beraz antxe daude, sinatzeko eta hainbat gauzetarako zuek gerturatu eta bertan aurkituko dituzue, Kalakan taldeko kideak. Itziber Aranburuzabalak orantxe ekarriko dizkigu bisitarien iritziak eta ekarpenak, izan ere hasi da, goizean goizetik, azokako kale honek landako gunean betetzen hasi dira eta zer esanik ez, ahotsenea, irudiena, kabia eta irudienean, ezta? Bueno, zenbait ohar eman nahi dizkizuet, etxetik jarraitzen ari zaretenei edo bestela hemen zaudetenoi dagoeneko. Webgune bat daukazue durangoko azoka.eus bertan, Durangoko azokaren inguruko informazio eguneratu aurkituko duzue, egitaraua, sinadura ekitaldiak noiz diren, bestelako aurkezpen eta kontzertuak, beraz, zalantzarik gabe jo bertara. Durango aldea APPa ere martxan jarri dute, bertan Durango aldeako informazio turistikoa aurkituko duzue, baina baita ere Durangoko azokaren inguruko informazio baliagarri pila bat. Webunean daukazuen hori, doan eta eroso zuen mugikorrean eukitzeko aukera duzue. Eta esan baita ere aurten eta nobedade moduan Gerediaga elkarteak autobus zerbitzu berezia jarri duela Durangoko azokara. Beraz, aparkatzeko arazo hori saiesteko edo, aldo zue Abadinoko eta Jurretako aparkalekuetan autoak laga eta eroso eta Gerediagak ipinitako autobus zerbitzuan onaino gerturatu. Autobus horiek doakoak dira, ordu erdiro preste ateratzen dira, joan etorria egiten dute, beraz ez buru hautsi, Durangoraino etortzerik ez dago, inguruko aparkaleko horietako baten autoa laga eta etorri autobusean, garraio publikoa erabiliz. Esaten didate, Itziber Aranburuzabala lankidea prest dugula, zenbait bisitari dituela aldamenean, ea nongoak diren eta ze plan ekarri duten gaurkoan Durangora. Sartu eta sartu landakon, eta horietako batzuk, Astigarraga eta Markinatik datorren bikotia zemoduz. Kaixo, ondo, oso ondo. Bai, ondion, egitaragua, ondion bokadilua, hori da indarrak. Bokadiluak, bai, indarrak hartzen. Eta listia, zerrendia, egin da dau? Ondino bai, gabiz begire pixka eta gero berotxua erosila, dana ikusitxe dauenin. Zetorri zare, deia konkretu batekin edo ikusi ala, hause, zerrendan. Gauza pare bat igual erabakita, baina indikan pixkat behiratu bat eman eta gero erabakitzeko. Hori da. Pistatxo batzu bai, gero ikusiko dugu, aberdan azaltzen den erosketa poltsa, baina zuen asmuen hundik, abar? Geixen bat liburuek. Liburuek. Konkreturen bat? Holan ez dauket buruen bapez, ez da
dakit, ikusi pixkat. Ikusi behar, ez da? Hori da. Bai, ni bertsozale elkarteko nork horrek interesatzen hau da. Gero pasako naiz hori horre mila. Hori ja fitxatuta. Horiak fitxatua, bai. Perfecto. Gero ja, bueno, ikusiko dugu. Baina baita ere liburu gehien bat. Ontxe etorri zare, ez dakit ze plan dako zuen, egun osorako. Hori da, Baskaldun unun da, txaldi mea mentxe. Eta kitxo, gaur bukatzen da Durango kasoka zuentzako, edo? Ez dakik, ni segurazki osterten etorriko naiz berriz. Ni Martin, osea, 20 minitxu dira seguro atzalde baten esan kontra. Bueno, beste bat. Aprobetxau bide. Hori da, bai. Urteroko itxura? Bai. Bai, betitokora. Ba, gozatu. Urteroko, eskerrik asko. Gero arte. Bueno, hemen bikote bat, ia bada, hemen postu honetara joango gara. Ea posible dugun. Bai. Bai. Kaixo? Bai, Durango azoka telebistan gatoz, eta bueno, ikusi zaitugu hor liburu artean, zerbait zehatzen. Arduraduna, Zuzara eroslea? Eroslea, bai. Oso ondo, eta zer ari zara eroste? Ba, begiratzen bakarrik. Bai. Zerbait zehatzaren bila etorri zara edo? Ez, ikustera, zer dagoen, ez dagoen. Bai, aspaldi etorri zara? Ez, oraintxe bertan etorri naiz. Zau lehenengo bueltatxua egiten. Hori da, bai. Bale, liburuen bila, diskoak edo? Liburua, bai, horretan dago. Ba, gozatu, eskerrik asko. Bai, nire bada. Bai, zaget besterik, aurki... Zue, jendea badabil, Durangoko azokan, han eta hemen, hainbat stand daude ez da, kontzertuak, aurkezpenak, solasaldiak, tira, azoka bizi-bizi dago eta badakizue, etorri, etzarete damutuko. Bigarren eguna da gaurkoa, beste 3 ere gelditzen zaizkigu, beraz, zuek ikusi, gonbidapena behintzat, luzatuta dago. Hemen amaitzen da, azokan gaur, goizeko saio hau, arratsaldean beste bat egingo dugu, baina azoka telebista badakizu ez da hemen amaitzen, egun osoko emisioa daukagu, eta beraz, ez dago agurrik, hemen jarraituko dugu eta. Eskerrik asko zuen arretarengatik, bihar arte. Durangoko azoka da. Bada, ala ez da. Bai, bada. Nirea, zurea, gurea da. Euskalduna da. Mundiala da. Lagunartea, giroa eta besta da. Sorkuntza da. Kultura da. Nortasuna da. Izan da eta izango da. Durangoko azoka da. Kultura. Nortasuna da. Izan da eta izango da. Durangoko azoka da. Urretxu aldera begira jarriko gara gaurkoan, edo tira Donostiara, Madrilera, edota akaso Sevillara ere. Ez da erraza hurbiletik elkarrizketa